Y me palaguno con etorri lastotxapeleen kanalera. Eta hemen jarrituko dugu apur bat nakairen kanpaina honetan. Baina gauzatxo bat egin edut lehenengo. Eta gu apur bat segertatu zen aurreko denboraldian edo aurreko atealean hobeto esan da. Aurreko atalean ja esildako guztiak akabatu genituen, hau da korte Liberasen kortea edo horrelako zehozer gutxi gara bera saldu ahal izateko, eta hurrengo helburua izan daiteke etorri garen bidetik etortzea eta eskabenen kontra joatea zuzenean, baina hori egin aurretik ingo dugu diplomazia apur bat, ia hori ia horrelakoak egiten ikusten digun, eta vale, a ver. Vale. Horrela gauzatxo gehiago izango ditugu. A ber, gaur asteazkena denez, izuzenekoa izango da euskaraz eta bihar erdaraz. A ber, exoaten... Vale, perfecto. Itza. Itza beraz adidez. Horra eta sotek. Vale. Yes. How dare you seek me out? A ver, elfoen kontra joan gaitezke. Beraz, a ver, hemen. Apur bat errekuperatu behar garenez, lehenengo zu barrura. Zu barrura. A ver. Zu zara txamana. Joder. Ez duzu ezer nahi. Jefes Lizón. Ah, vale. Vale, hemen dago, vale. Esertzeres, hemen geldituko gara oraingoz. Eta, a ver. Zer eraiki beharko genukeen. Vale. Eta esan behar dugu honi gotzeko. Ah, bale, ez daukagu dirurik. Vale. Oraingoz hemen geratuko gara. Ea ze gertatzen den. Eskelfoak erditik entzea ere garrantzitsua izan daiteke. Baina eskabena gehiago minduko naute. Ondo doa, ez? A ber, ze gertatzen den.
Ez gau, igotzen badu urrengo nivelera. Laugarren nivelean. Orduan. Agian egin beharko genuke. Batidos. A ver. Gelidoak non daude. Aurio, Estegadoiak, Estegadon, Bastilodoiak, Bastilodon. Gelidoak. Zu mugitu. Horrantza putuak leku eta bar miatzen joateko. Zu orengoz gelditu hor. A ver. Nivel zigo da. Vendaval badaukagu. A ver. Terrenal, adibidez. Momentak esan dugu garren nivel, hau lortu behar dugu alik eta gertuen, eta alba dugu lortu hileskortasun asko ez ere hobeto guretzat. Beraz gude, armada pur bat hobetzen denean joango gara aurrera. Horren dizuetir ez dut ikusten. Ezen duzu. A ver. Agian joan Arantza. Zeratu hiltzen. Vale, nivel zigo zara. Orduan, bai. Zu izango zara gure hiltzailea. A ver. Hau. Hau oso garrantzitsu izango da, eta hau jakin da. Itxaron zu. Kanpora, diro behar dugu. Bueno, txanda pasa berriro. Ez gara ezergatik arriskatuko. Edo, eke mugitu gaitez eta kanpatu. Vale, mugituko gara. Eta joango gara eskabenen bila. Elfo gehiagi daude mendik. Eta nire ordutegiri begira jartzen du, iruterdiak lau hasiera eta gehienez jota 6 arte. Bitarte horretako zuzeneko izango da.
So. So ez mugitzen. Horra. Eta hor gelditu. Vale, perfecto. Sartu baso horretan. Undead pirates! It's a lot skink. Hor gelditu, lasai. Sinkas. Txanda pasa. Rinki eta bar. A ver, Rilfok espero dut guri ezer esertzea. Ez nuke horrelakorik nahiko. Uste duk eskabenak hiltzea asko ere garrantzitsuagoa dela. Vale. Defentsa gehiago. Vale, hemen. Hori. Hori horretana. Nagai. Bueno, rantza. Hemen. Oraingoz hor ezin dugu ezer egin. Ba, hemen. Zori ez. Vale. Barriko dugu hemen. Hor geldituko, gara. A ver. Zu gelditu hor. Elfo joango dira pizkanaka unitateak galtzen. Beraz hori guretzat mesedegarria dira. Txanda pasa. A ver, guazen horra. Gero, atera den gauzatxoarena. Atxo filtratu zena DLC berriarena. Vale, lehen da izi. Ja, Total War ko Twitterrean ikusi nuenean begi gorriak. Horrelako gauza bat oso argia da eskabenak izango zirela, vale. Hori kontuan hartuta ingelesez jarri zuten ez ezazu hitzik egin
edo horrelako zehozer euskaratuta. Hau izango litzateke gauza. Gero beste alde batetik bi aukera zeuden hor. Bat, izatea eskabenak elfo ilunen kontra. Eta hor, bi alde. Elfo ilunak monstro ezitzaileekin. Hau da bai eskabenak, Molder klanak eta elfo ilunak dituzte monstru ezitzaileak. Eta hori izango litzatezke arratoi ogroak, elfoen arpetik hidra, gelidoak, eta bar, eta beste aukera bat izango litzateke nolabait esateko hiltzaileekin zerikusia dituzten bi fakzio, ezin klana eta gero jarga ezeko klana, baina, klaro, irakurtzen baduzu, ezazu salatu edo horrelako zehozer, horra esan nuen, hau izango da, edo izan daiteke aukeraetariko bat, eta azkenean denborak eman dit arrazoia, eta naiz bat ere kezatzen, diplomazia apur bat. A ber. Hemen. Vale, perfecto. Eta azkenean filtrazioa horiek eman dit arrazoia niri. Baina, bueno, ez dut beste pertsonatzuk esango duteken modula 1000 aukera eman eta 1000 aukeratatik bat izango da. Ni bi aukera nituen, bakarrik, bata besta baino indartxoagoa zen. Esan nahi dut, elfo ilun eta eskabenen artean daten urterako orko eta goblinak eta alto elfoak batuko dituen deleza bat etorriko da ziurrenik. Joango gara onant. Baina, bueno, suposatzen dut alderatzen irudi hauek eta hauek benetazkoak izango dira, ez dela gezurrik esango, bestela jokoa jokatzen dugun entzat oso mingarria izan daiteke horrelako berri bat jasotzea eta abar. Gu muskatrekin ondo eramatea garrantzitsu izango da guretzat. Bueno, kalera hiltzen badut ere berdin zait. Bale, keineko espata erreklamatua izan da. Bergara Horrantza bidea. Espero dut elfoak hor. Vale, hor ondo zaude. Zuk ez nauzu erasotzen, nik ez zaitut erasatuko. A ber, misioak. Vale. Vale, conforme.
Vale, galdu dut bat. Zuzu aldatuko duzu bidea eta joango zara... Nora joan zaitezkezu, a ber. Ruinak eta hor nondik daude. Joan onantza. Esan dut etorri. Onantza. Vale, hemen bi daude. Orduan zu, etorri. Adibidez. Onantza hor, eskabenak egongo dira, bai edo bai. Osea, nahiko argi dagoela esan daitek. Vale, orain galdu naiz. Vale, hemen. Perfecto, gainera desgasten ondo dago. A ber, hipotzekin. Yes. Goaz, a ber. And what can the Dawi do for you on this fine day? Vale. A ver, noren aurka. No. Bueno, vale. Bitartean gu jarraituko dugu aurrera. Bueno, ja gaude guzti sendatuta, beraz joango gara apur bat. Aurrerago. Vale, perfecto. Mugituko gara. Pestilence. Vale. Behartu gaituzte gainera. Osea, mugitu ditugu horiek biak usutu aietz, bai, mugitu ditugu. Vale, a ver. Egin behar dugun urrengo gauza, eroiek misio batzuk lortzeko rabidali eta gero ja ikusiko dugu. Vale. A ver. A ver. Zuek nondik zaudete. A ver, itxaron. Vale, joango naiz negairen bila lehenengo eta gero ja bilatuko ditugu besteak, bestela hasiko naiz urduri jartzen. Eta horrelakorik ez dugu nahi. Itxaron, Vale. Ona mugituta. Zuzu etorri batza. A ver. Zu nora etorri batzara, vale.
Horra. Zua hor joan horra. Eta, zeratuko... Vale. Nivel de sigo gara. Hau. Vale, garrantzitzu izango da. Eta... Tatzan da pasa hori da. Itxaron, hori nor da. Gure kontra esatoz, bueno. Vale, hor daude bretoniarrak. Ni zure gana ez naiz joango, ez larritu. Edo bai, berdin da. Eskabena garrantzitsuagoak dira guretzat. Vale, azkarrago. Baina, bueno, a ver. Etorri behar zara. Honantz. Vale, eta zu. Vale, ezin dugu orengoz ez ere egin. Vale. Nakai. Nakai. Basara Orrantza. Itza. Vale, alianza militar. Sotek. Soteklok. Fizmaralsik. Jimnikar. Vale. Vale, urrengo txandan, ja era egin duzu erasoa. Nahi dut ona joan, pizkanaka. Ez, badago. Hala gertatzen den honako honet, a ber. Dakizun moduan kanal hau duen fundamentua da ongi pasatzea, irabazi naiz galdu, eta alik eta hobekien gauzak egitea. Benetan. A ver. Vale. So. Etorri behar zara. Ona.
Vale, baina nora eraso digute. Vale, nio eliso da. Hemen. Zuetarri behar zara. Hona, eta... Zinkas utuk. Zitzulu azara horra. Ez dakit segatik egin dudan aukera hori. Oso mugitu zara? Ez, bale. Ongo gara... Onantzea zer dagoen, baina egongo dira eskabenak. Seguro. A ver. Ja, bueno. Ikusten badituzu hemen suntzituta dauden toki hauek gehienetan, bueno, gehienetan ez beti eskabenak egon hori dira. Vale, baina, a ver. Gauza da non egin didan eraso. Are you sweetling me? Ja, bueno, berdin zaigu, txanda pasa berriro. A ver. Gainera eskabenak oso maltzurrak dira. Inoiz ez fidatu eskaben batetik. Rinki. Bueno, ez dago txarto. Lamagekoak non egongo dira. Joder. Vale. Hemen. Taso, one. Esan nizuen moduan hor eskabenak daude. So. Ez que saldunak izatea. Hori agian beranduago. Bari, bakarrik gordetzen da ere bai. Oso ondo. Vale. Guazen arrantza. A ver. Zer gertatzen den orain. No, Gracie, never wrong.
Vale, laugarren nivela. Vale, hamargarren nivelean. Hori hor ondo dago. A ver, so. Aurrengo txandan aurrera goaz. Ya, bueno, a ver. Rinki ez dakit non dagoen. Hori da gauza. Bueno, bintzat ez dago hilda. A ver. Vale. No, need my warp token stash. A ver, Anders, no, Gasos del Clan. Hemen, The heroi bat council is bakarrik. disappointed. Vale, ez dauke zertzu ere ez hor, beraz. Txanda pasa. A ver. Ánimo. Bueno. Lehenengo, so. Jarriko dugu. Eta zurti. Vale. Hau jakinda. Erasora goaz. A ver. Lanceros del clan, guerras del clan. Goazen borrokara. Gogorra izango da borroka hau. Hori argi utzi nahi dut, dan gauza da. Lan mange gainera.
Bendabal daukagu, garrantziz izango den magia da. Nakai oso gor dago, beste eroiare oso gor dago. Baina alere eskabenekin ez fidatu inoiz ere ez. Baina agian beste taktika bat ere erabil dezakeku. Euren aliatuak nondik datozen ikusita. Beste gauza bat da, zenbat aliatu diren guztietan. Baina, bueno, jokatzera etorri gara. A ver. Gehiago, eman magia gehiago. Vale. Hona etorriko dira. Zuek jarri hor. Zuek jarri hor. Zuek jarri hor. Zuek hemen. Hor, vale. Noxigorrak hor izkutatuta. Nakai hor, hemen liderra. Zuek ona hemen. Zuek agian eurak etorri behar dira gura gana. Mira. Hau guretzat oso ondo etorriko dira. Baina gelidoenak oso garrantzitsuak izango dira. Ez dakit zer egingo duzuen. What? Vale. Sube corra. Ies egitea. Horra.
mugitu beharko gara, mugituko gara. Zartek. Zuek ere. So does us. Vale. A ver. Soltak. Zarteka. Zuek horra. Hor. So, Zartek. Gunas! Apart! So does us. A ver. Esta Sandora. Hor. Muy arcano. Goram Soras. Hor. Bueno, y cuando daude. Soras. Venga, aurrera. Gores Luz. Zuek joan horra. Zartek. Soras Ula. Gores Las. Zartek. Cleoek. Bokok. Goras! A ver. Hatok. Galua. Joan horra laguntzera. Zuek joan horra laguntzera. A ver. Soras. Joan laguntzera horra. It's a skip tag.
Trioak, tuk tuk. Polsega! Kudos! Horra zuek hor. Oso ondo zaudete. Zuek hor ere bai. A ber. Horiek ez. Zuek. Zutli. Horra. Dentazaza. I smell failure. Hak tak. Maja apur bat errekuperatu behar dugu. Mantendu lerroak oso ondo dute, hemen, ba, bueno. Gauzatxoak irabazten goaz. Tek trioak. Bueno, horra zuek. Skinks. Euren liderren kontra. Skinksik. A ver. Venga, hemen. Chuck. Azons. Saurus! Saurusus! Yes! Horra zuek orain. Bok, bok! Hortik. So Gestaco. Gurga! Gauza duden liderrak akabatzea. Maz Chuck. Avi Chuck Chuzak. Eske hauek beste nivel bat da. A ver. Chuck Chuck. Terabas! Tertliola! Prothorax!
got a sword. Salkar! Goros! A ver. Totrin Chakda! Chuck! Azons! A ver. See Chuck Chulzak! Surasbus! Sako! Dario! Itzarte! Salkar! Vale. Solitza! Surasas! Oye, que acaba tú. Priest! Totrin Chakda! A ver. Sorosits! Tortians! Tell A ver. Zuek harrapatu behar duzue hori. Eta zuek akabatu alik eta gehienak. Bueno, vale. Batalla gogorra izan da. A ver. Ez que begira, 404, 272, ia 200, 994, 248, 188, 185, 150, 140, 127, osea, pasada bat da, asko sufritu dugu, bai. Baina, bueno, ez gara kesatuko lortu dugu emaitza honekin. Nian izan dira armada pila bat. Izan dira, gutxi gora bera, 4.000 baino gehiago, Gure magia ere oso garrantzitsua izan da, eure tropak ezien oso elitekoak. Bez, dela asko zer gehiago sufrituko genukeen. A ver. Ez que Nakai oso potente dago kanpaina honetan.
Horregatik saldunak ere beharko ditugu abiadura puntu hori izateko. Area gertatzen den. Au. Juan. Vale. Niveles sigo da. Vale, hau. Bihortik eta kroxigor gehiago. The council is disappointed. Eta orain txanda pasa. Erain neskaben gehiegi daude hortik. Ia hitzak bere lana ondo egiten duen. Gauza. Vale. Hau. Eta badago. No, need my warp token stash. Niveles sigo da. Jarriko dugu apur bat armadura. Eta orain zuri, a ber. Hori zuretzat. Bueno, vale. Pues Juan horra. No, Gracie, never wrong. Da txanda pasa. God Rock. Ia zeo zer gehiago egiten duzun God Rock.
A ver, zu eta zu. Itza, a ver. Eta orain. No! Blame you! Bale lagunok. Uste dut hemen utziko dugula. Utziko dugula zuzenekoa. Eta hurrengoan gehiago.